Kaixo, ongietorriak Aiaraldea edabidearen emisio berri honetara. Zehazki, gaurko mahai inguruan, Tubacex hilabete lanean izango dugu gaia izpide. Eta horretarako, gonbidatu ditugu, enpresako 5 langile, 5 grebalari. Martxoan elkarrizketatu genituen Laudioko lantegiaren atarian. Une horretan, euren bizipenak eta euren aldarrikapenak partekatu zituzten gurekin, eta orain greba bukatu dela, erabaki dugu une oso egokia zela, bizitako horri guztiari, begirada bat botatzeko, patxadaz, eta euren eskarmentuak partekatzeko, pantaiaren bestaldean zaudetenekin, zein hemen bildu garenokin. Eta hemen daukagu Julen Cicero, hor daukagu Urtximaio, Naiara Labarrieta, Aitor Bordagaray, eta Nortzo Iturriaz. Duela ja 7 hilabete aritu ginen grebari buruz, eta lehenengo galdera nahiko biztakoa da. Noizbait pentsatu zenuten zuen grebak irango zuela 236 egun? Nondik hasiko gara? Egia esan zuek lehenengo elkarrizketa egin zenutenean, uste dut 40. eguna zela, eta ez dakit noiz izan zen, kaleratuen zerrenda atera zutenean, uste dut, eta ja egun asko iruditu zitzaizkigun. Esaten genuen, uste dut horretan, esaten genuen prest geundela beste hainbeste egun borrokan egoteko, baina, karo, luzatu da askoz gehiago. Eta ikustea nola pasatzen zen udaberria eta nola pasatu zen uda, zaten zenuen, honek bukatu behar du inoiz, eta egia esan nik nuen espero hainbeste denbora luzatuko zenik. Baina, hala gertatu da, zoritxarrez, eta zorionez. Hori da. Hemen zaudete guztiak, zoritxarrez eta zorionez. Aipatu duzu ez, elkarrizketa hori egin genuenean, 40 egun, bete ziren greban, baina ja danik une horietan nolabait esperimentatu zen dituzten une kritikoak, ez? Eta nik uste, naiz eta gauza ikusgarriak egin aurretik, otsailaren 23an, hain zuzen, Tubacexeko gatazkak eman zuen salto nabaria, ze estatu espainiarreko zein Euskal Herriko edabide guztietan agertu zen. Bereziki, desobedientzia zibileko ekintza bate antolatu zenutelako, eta sekulako istiluak egon zirelako ertzantzarekin. Orduan nik uste gatazkak bestelako izaera hartu zuela, ez? Nolabait berotu zen eta gaiztotu zen nahikotxo, ez dakit nola bizi izan zenuten egun hori. Egun horregarte, egia da greba gendela, baina ez geneukala nahi genuen isladapena kanpoan, ez geneukan babesaik Aiaraldean baina kanpoan inorkezun gure gatazkaz entzun. Eta orduan tristea da esatia, baina jipoitu behar izan gintuzten, pizkat zein zan gure gatazka, pizkat lurralde osoan eta estatu mailan bebai, pizkat garatzeko, ezta? Eta nik uste dut egun hori abia puntu potente bat izan zala. Egun horretatik aurrera gu bebai ninduta genden, nola tratatuak izan ginen ikusiaz, eta geneukan indarraz bebai pizkate ohartu ginen, eta nire ustez hori oso egun garrantzitsua izan zen. Egun horretan arte, greba modu batean uste dute eroan genuela edo iketetan gendela mentalitate bategaz, eta egun horretatik aurrera, nik uste dut indarragoz eta gauza gehiago egiteko asmoarekin hasi ginen. Otsailaren 23 egun garrantzitsua izan zen.
Nolabait txip aldaketa bate izan zenuten egun horretan, ez? Nik uste dut hori ikusi nuen lotuta geundela. Hor arte, lotuta geunden, baina jendeak erreakzionatu zuen laguntzen eta defendatzen. Jipoitu zuten batzuk eta beste guztiak gainean. Eta orduan hortik aurrera ikusi zen, ukitzen bazuten bat, besteok egongo ginela atzean, eta hori gertatu da greba osoan. Eta hori hasieran ez genuen ezagutzen eta ez genuen uste hori gertatuko zenik. Asko beti egon gara atal sindikatu bat hemen, beste bat hemen, eta ematen zuen oso sakabantuta geundela, eta egun horretik aurrera lotuagoak egon ginen. Eta nire ustez, agian, bortizkeriaren beharra, komunikabideetan ateratzeko beharra zala ikusi genuen, eta batzuetan forzatzen egin dugu hori lortzeko, bortizkeria lortzeko, beraien bortizkeria ikusteko. Bestela bakarrik ikusten dara despeditu batzuk garela eta ez gara ez, baina jipoitu da garenean ikusten da eta sozietatea begiratzen gaitu. Egun horretan bakarrik lurrean jarri ginen eta esan genuen ez ginela apartatuko, bakarrik hori ez genituen kontainerak herritik jarri, ez genuen ez da biolentzarik egin, bakarrik eseri ginen lurrean eta hori ikusi zen ertzainaren jokaera. Eta gero egun hori oso beroa izan zen, baina gero martxoaren 8an esan duzu ez, ikusi zenutela agian bortizkeria, zuen egoeraren bortizkeria beste modu batean ere azaleratu behar zela, eta martxoaren 8an izan zen horrelako beste egun bat, ez? Egin zenuten, bereziki emakumezkoek, egin zenuten eserialdia, gero egia da, langileen kolektiboa zegoela atzean, baina lehenengo lerroan emakumezkoak jarri zineten, eta nik pertsonalki entzun ditudan elkarrizketarik surrealistenak entzun dituen, ertzaintzaren burua esaten empatikoa zela zuekin, eta mesedezkentzeko, ez dakit, mundua aldrebez ikusi genuen egun horretan. Orduan, nolakoa izan zen egun hori bereziki zuentzat, emakumezkoentzat, zuen esperientziaren aldetik? Martxoak 8 azkenean otsailaren 23tik gertu zegoen, eta ikusita otsailaren 23an gertatukoarekin, gu bai indartzu geunden eta genekien eseraldia egiten zeozer handia lortu algenula. Egun aproposa zan gainera hori, emakumeen eguna izan da, emakumeak pizkat pausu bat aurrera egitea beste lankideon artean, eta orduan erabaki genuen eseraldia egitea, egia da, aiaraldeko mugimendu feministan babesa bebai izan genula, eta emakume asko gerturatu zala bebai guri babesa matera, eta eskertzekoa da. Eta nik uste dut egun horretan argi eta garbi geneukala ez ginela altzatuko. Ze irabazteko aukera handia geneuzkan bi aldetatik. Bata gertatu zana, autobusa buelta mantzula lehenengo aldiz errebasi genunatik, eta hori guretzat bebai, hori motivazioa izan zen. Bai, oso, eta orduan pozik geunden, eta beste aldetik bortizkeria erabili beharre, bortizkeriarekin hasiko balira, azkenean ezala izan, bebai oso potentea izango zan irudia, ezta? Martxoak 8 emakumeak altzatzea behartuta ertzainen artean, eta bebai gu ez da nahi genuen irudia, baina gertatuko izan balitz, erabiltzekoa izango zan. Orduan, uste dut, gertatu altzian bi aukerak, aprobetsatu bar genitula, eta
Eta azkenean, baketsu geratu zen eguna, baina ez dakit, irabazteko gai gineala edo behai autobusa buelta eta gertatu zana bebai guretzat oso potente izan zen. Osa, beste puntu bat guretzat. Orduan, martxoak 8 oso egun polita izan zen, eta gainera hori, emakume gitxi gara lantegian, baina naiz eta gitxi izan, aurrera pauso egin genuen. Osa, egun polita izan zen, bai. Zaki nortzu, zuk nola gogoratzen duzun egun hori? Niretzako flipanteena izan zen, ertzainek momentu batean esan zuten, altzatzen ez bazarete, izuna jarriko dizuete. Eta hasi ginen begiratzen bata besteari, eta esaten duela, altzatuko gaituztela eta 600 euro bakoitzak. Eta hasi ginen begiratzen, eta guztia, 600 euro nola zoaz. Baina esan genuen, venga, aurrera, 600 euro. Eta tipoari esan genien, pues ez gara mugituko, ez dugu ez ere egingo, altzatzen gaituzue, lasai egingo dugu, baina gure kabuz ez dugu egingo. Eta beraiek flipatuta geratu ziren, esan zuten, klaro, egun honetan, neskak hori altzatu behar, eta izuna jarri guztiei eta holan, eta nik hor ikusi, uste dut hor izan zela momentua. Esan zuten, ezin dugu egin, eta irabazi genuen. Bueno, egun horretan erakutsi zenuten ez, zenituztela karta batzuk, eta jokatzen zenekitela. Lehen ere aipatu duzue, horrelako garaipenek sustatu zutela ekintza gehiago egitea, ez? Eta adibidez, antolatu duzue erresistentzia kutxa, egin zenuten egutegia, egin dira ere jaiegunak, egin dira gauza asko. Nola antolatu zineten hori guztia gauzatzeko? Ematen zuen, ez? Ez dakit, 11 soviet zeudela hemen, bakoitza bere kabuz, baina gauzak ateratzen ziren eta ondo gainera. Ez dakit nola ikusi zenuten zuek antolakuntza hori. Ez zegoen antolakuntzarik. Azkenean bakoitza berea esaten zuen, eta beste guztiak danok babesa ematea, eta badakigu zurea hona da, egulera bere, baita danon ideia hona zan, eta danok geuden batzeko eta sumatzeko. Piketaren indarra piketean zegoela, jendearen artean zegoela, ez? Eta gure artean, oso garrantzitsua da piketera joatea. Ze piketera joaten zena, batu egiten zen piketeroekin. Eta karo, zeo zer amankomunean geneukan, zen borroka berdina. Eta orduan etengabe hitz egiten genuen gure arazoetaz. Zer egin genezake irabazteko, zer egin dezakegu? Eta orduan ateratzen ziren ideiak, eta gure artean ere antolatzen ginen oso ondo. Azoen jendea gauzak egiten zekizkiena eta egiten zituen, beste batzuk bakarrik. Eta horrela sortu zen kutxa sortu zen 3 edo 5 edo 10 langileen artean, eta bihurtu da herramientarik onena. Piketea edo grebari aurre egiteko. Baina ez hori bakarrik, gure artean ere hitz egiten genuen, egin behar dugu hau, eta egiten genuen, egin behar dugu protesta hau. Eta protesta asko, gero komiteak onartu zituenak, atera ziren piketeetatik, ez? Idei oso simpleak, baina gure artean hitz egindakoak eta aurrera ateratzen ziren. Orduan oso importantea da, eta oso garrantzitsua, greba bat egiterakoan, piketeroen artean, halako lantaldeak egitea eta gure artean hitz egitea. Etxean gelditzen bazara, akabo. Gelditzen zara zure arazoekin, buruari bueltak ematen, eta askotan piketan ez duzu ezer egiten. Egon eta egon. Eta, oso garrantzitsua. Eta horrela ateratzen dira gauzak. Ez dakit Amurri nola lan egiten zuten? Bai, berdin. Nik uste dut ere gero arroparena, edo txapak, edo banderolak, gero joaten mugitu garenean piketetik, ikustagarriztasuna, edo ez dakit,
Bilbora joan ginenean epaitegietara, martxa batean, eta guztiak kamiseta, banderola, maskarilla, egorra, ez dakiz zer, jendeak ikusten zaitu eta esaten du, berehala esaten du, pues jartzen dutu bazeza bat esango, pues esango dira hoiek borrokatzen ari direla, ez dakiz zer. Eta nik uste dut hori ere, hori, visiblea bihurtu gaitu edo besteen jendearen aurrean. Eta gero adibidez banderarenak izan da pasada bat Amurrion, Laudion eta ikustea etxe guztiak, kotxe guztiak eta hori oso polita izan da, hori guretzako ere, ez dakite, indarra ematen dizu ikusten duzenean, balkoi piloetan dagoela zure bandera, zure babesa emateko edo. Azkenean greba oso luzea izan da eta guk ikusi genuen oso garrantzitsua zela giro ona izatea. Gure artean giro oso ona izan dugu eta horregatik hemen gaude. Eta mendi martxa sortu zen, batean, nola, mendi martxa ez? Gasteizera. Eta gero, Bilbora, eta nola jaitzi dezakegu horrela. Ez zegoen antolakuntzarik, azkenean. Hori da, abarkatu. Nik esan behar dut, antolakuntza bat zegoela, piketateatik ateratzen ziren ideia asko eta gehienak, baina komite batzordeari proposatzen ziren idei horiek eta ia gehienak egin dira, eta gero, igual piketetan ez da ikusten, baina komite batzordeak lan handia egin du permisoekin, segun geitzi Bilbora, segun Gasteizera, zein politikereekin egon legebiltzarrera jutego, eta igual piketetan igual ez da ikusi hori, baina greba komite batzordeak lan handia egin du atzetik, igual atzetik ez da egon karteletan edo fotoetan, baina lan itzela egin du atzetik sortu ziren aukera horiek gauzatzeko, zeren ez da inerreza, joan gara Bilbora eta bihar Bilbora, ez da inerreza hori eta permiso asko, jende askorekin egin behar duzu, itxegin behar duzu, sindikatu asko geunden hor tartean ere, eta sindikatua guztiak ez bau zauden adoz ezin da zer egin, zeren batasuna behar da hau egiteko, eta nik esan behar dut antolakuntza asko zegoela. Beharrezkoa batzordea hor atzean izatea eta buruan, eta nabaritu da, ez dakite, uztailean eta agostuan ez zuen ez egin eta nabaritu genuen, horrela ezinezkoa zen. Eta berreskuratu zuenean burujabetza edo nabaritu zen. Batzordea oso garrantzitsua da. Eta geratzen baldin bada etxean, kito, akabo, hori nabaritu zen. Gauza bat da, piketetan ateratzen den ideiak edo gure artean antolatu ditzazkegun ekintzak, baina egia da, zenbait edo gauza askotarako batzordearen babesa behar dugula. Beraiek eskatu behar dituzte baimenak eta beraiek egin behar dituzte gauza hainbat, gu langile moduan edo grebalari arrunt moduan ezin ditugunak. Orduan, egia da, proposatu diren ekintza gehienak batzordearen babesa izan dugula eta aurrera egin dugula. Bai, hori inongo arazo, bai. Nik uste hori interesgarria dela, eskarmentu hori, nolabait botere iturburu horiek guztiak, musika bera jotzea, azkenean hori gertatu dela. Eta, hitz egin dugu nahikotxo piketei buruz, baina hitz egingo dugu orain piketearen alde ilunari buruz, edo beste piketeroen inguruan, ze izan dituzue ehunka egunez poliziak zuen aurrean, goizero, batzutan ikuste elkar ezagutzen zenutela, eta ez dakit hori nolakoa izan den zuentzat, Tubacexeko langileek zuten kalea hartu nolabait ekintzaile bokazioa zutelako, baizik eta euren eskubiak defendatzeko, eta batean sistemaren alderik ez dakite bortitzena izan zenuten aurrean, ez dakit nolakoa izan den elkarbizitza hori poliziarekin, ze egunero egoten zineten elkarrekin,
eta egunero zenuten harremana, ez dakit ze harreman mota den hori, baina harremana zenuten. Ez dakit nola, bueno, azkenengo egunetan, badibidez, Jurenen kasua ikusi genuen, identifikatu zintuztela, eztabaidatzeagatik eurekin, eta bueno, ikusi ditugu. Putu uniforme esan nuen. Bueno. Uste dut putu uniforme esan nuela. Milaka elde ikusi dut bideoa, segatik identifikatun ninduten pentsatzeko, eta putu uniforme esan nuen, un traje a la corona, edo delito de odio, ez dakit zer esan duten, baina hori da, baina hori egin nuen, holako itzaliak izaten genituen egunero, hori zen egunerkoa. Ezen egun horretan, atera zen bideo bat, eta hortikan buelta asko eman ditu, baina uste dute egunerekoa dela zera itzaldi horiek, eta beraien konportamendua. Zakit zuek zuen kasuan, guztiek, bueno, ikusten duzun horrela, gutxi gora bera... Harremana izan da, ez dakit. Egun bakoitza ezberdina izan da, aste batean, lehenengo asteetan adibidez, etorri ziren, etortzen ziren egunero negoziatzeko asmoarekin, autobusa geldituko dugula, minutu batez edo kotxea geldituko direla, eta ez dakiz eta gero hurrengo astean, etorri ziren, enkabronatuta, haien legea esarriz, eta hurrengoan, orduan, kajatu ginen, hurrengoan etorri ziren, negoziatuko dugu, zue jarri hor, zinta bat jarriko dugu, ez diraterako polizia, ez diraterako beltzak, orduan izan da apur bat, egunaren arabera. Eta nik uste dut, haien harremana gurekin txarra zela. Osa, guk ez geneukan inorak arazorik haiekin, ze gure arazoa zen, autobusan sartuta zauden horiekin. Karo, haiek etortzen ziren, eta gehienetan etortzen ziren provokatzera, ez dakit horra... Bai, azkenean guk egin ditugun ekintza guztiak egon dira zuzenduta autobusaren sarrera pizkat ekiritzera. Eta depende igual, egun bakoitzan egin dugunaren arabera, bai egia da, hori Amurrion gehien bat, egin ditugula barrikadaden bat edo lan, eta igual goizean etorri dira, eta ikusi dutenean igual zutea eta hori dana, eta bueno, egondako zirko mediatiko hori, gero arratzaldean igual bueltatu dira, jipoitzeko gogokin, goizean ezin izan dutelako adibidez, ez? Baina gero, bai egia da, beste egun asko egon direla, gulasai egon garela, autobusa pizka inkrepatzeko edo barruan dauzenak jakiteko gure egoera zeintzan edo nahi genulako askotan komitea batzordea egon da sartu nahian barruan doan jendeari komentatzeko zer nolako egoera dagon, zen gu badakigu autobus barruan joan dan jende asko goi mandoen mehatxua izan dutela eta holan, eta gaizki pasa dutela, orduan gauza zan, esateko, beraiek zeukatela eskubidea greban egoteko, baina ertzantzak den momentu oro ekiditu egin du geneukan asmo hori. Orduan, ia 8 hilabete egunero ertzaintza etortzen, egun asko izan dira eta egun bakoitza ezberdina izan da, urtsi esan duen moduan. Gero nik uste dut ere, gauza batzuk ez direla normala. Laudion adibidez, badago bihurgune bat eta autobusa nahiko mantso sartzen da, baina Amurrion, 40 sartu behar da, ni sartzen banaiz nire kotxearekin, existu bizian, lasai segurata etorriko da, eta errengo gunean esango dit kotxean kalean usteko, baina autobusa, deskandalo. Edo kentzen zara, edo azpian geratzen zara. Sartu da, toda metza egunero. Hori alde batetik eta beraiek ikusita. Eta gero beraiek, bultzaka eta Amurrion pasatu dira, 8.000 pueblo, Autobusa den sarrerarekin izan da pasada bat. Hori, abiadura zen bat ere normala. Eta egunen batean, egon da egun batzuk, jendea ditiraka eginez, bestela. Harrapaketa bat gertatu garritzeko bat. Pasada bat.
Bueno, eta gero, izan duzu ere, harremana, esain estua, baina askotan gertatzen ez dena, edo behintzate ohituta gaude, epaitegiak dirudunen alde kokatzeko, baina zuen kasuan, gutxienez, lehenengo epaiei dagokienez, lortu zenuten kaleratzeak bertan bera ustea, eta hori dudarik gabe izan zen sekulako bultzada zuen borrokan. Hala ere zuek aurreko elkarrizketa horretan esan zenuten legearen eraginez edo grebaren eraginez sartuko gara guztiok. Hala ere nola bizi izan zenuten epaileen babesa izateak? Nik uste dut, egun horretan izan zen egun oso garrantzitsua, gure helburua ez zen, eta gutxienez nire kasuan ez neukan pentsatuta ospatzea, horrekin ez genuelako ezer lortzen, ideia zen bueltatzea eta oso argi geneukan hori zen lehenengo pausu bat, lantegia ez zen hortan geratuko. Oso argi geneukan Madrilara joko zutela. Orduan, horrekin ez genuela ezer irabazten genekien, baina naiz eta pentsamendu hori izan da, izan genuenean albistea, esan genuen joder, baina izke irabazi dugu. Ezke epaitegiak esan dute gu daukagu arrazoia, eta orduan esan genuen hau ospatu egin behar dela, eta gutxienez bide honetik goaz, naiz eta hau ez da bukatu. Eta bueno, oso indar handia eman zigun, gutxienez, pentsatzen arrazoia geneukala. Nik uste dut piketetako edo egun horietako egunik aleiena izan zela. Egunerik juten zeinerean piketera nahi zamurrela eta laudiora guztian negarrez, posik, egunek aleiena izan zen barioa. Bai, eguna berez nik uste dut garrantzitsua zela, oso garrantzitsua irabaztea, ematen zizulako hori, ez? Zure teoriaren arrazoia, ez? Bai, hombre, geneukan bide paralelo bat zen, ez? Geneukan porterietan sortzen zen borroka hori, eta guk uste nuen horrek bidaliko gintuela barrura berriz, eta zegoen beste paralelo bat zela epaitegiak esaten zuena. Eta orduan, epaitegiak ere gure alde jo zuenean, orduan izan zen lasaitasun puntu, niretzako gutxienez, lasaitasun puntu bat, hostia, eske gainera, arrazoia izateaz aparte, epaiek gure alde egiten dute. Daukazu arrazoi gehiago. Eta orduan, da bikoitza. Bi bide paralelo horiek zure alde egiten dute, orduan. Niretzako izan zen lasaitasun puntu bat, eta, jarraitu beharko dugu, nortxok esan duen moduan, genekien Madrila joko zutela, jarraitu beharko dugu, baina badakigu gure helburua geroz eta horbiago zagoela. Orduan, oso garrantzitsua eta lasaitasuna ematen zigula, niretzako gutxienez, argi zegoen. Inoiz pasatu behar esena, pentsatzen zuen genuen pasatu behar esena, epaiak arraizoia ematea, pasatu zen. Orduan, gu bagenekien arrazoia genuela, baina sei epaiek arrazoia eman ziguten ere. Orduan, nik behintzat justizen ez dut asko pentsatzen, asko sinesten, baina behintzat justiziak arrazoia eman gintuen. Eta horregatik esaten dut, egun oso alaia izan zelako, noizki jarraitu behar genuela bagenekien, baina egun hori izan zen oso alaia bai. Gainera aukera polita eman ziguten, gure soldatak, gure lankideekin banatzea aukera esan dugu, eta nire ustez garrantzitsua da izan da, ona etortzeko edo gure ona hau lortzeko edo. Bai, gogoratu behar da hori ez, printzipioz kaleratzeak bertan bera geratu zirenez, kobratzen hasi behar zineten, eta diru hori bideratu zenuten erresistentzia kutsara.
uneren batean, zuen borrokak lortu zuen nik uste proiekzio nahikoa eta ospe nahikoa, eta naiz eta zuek inoiz ez duzuen asmorik izan, nolabaiteko erreferente bilakatu zineten, ze esen bakarrik borroka bat eskualdean, baizik eta Euskal Herrian ere jarraitzen zen, eta Estatu Espainiarrean ere, batzuk edo askok erreparatzen zioten borrokari. Nolakoa izan da hori? Esan bezala ez dut uste inoiz horretan pentsatu zenuten. Nik uste dut hori lokatzen zaizula. Azken finean, gu hasi ginen, jakinda, ez jakinda, noraino eta nola, eta aurrera joan gara, eta jarraitu dugu, eta ezke pasada bat izan da. Zuk esaten badizute aterako zarela eta egongo zarela 7 hilabete, 8 hilabete, esaten duzu ni de koña. Baina, klaro, horrela gertatzen da, eta esaten duzu, bueltatzen gara, ezin gara bueltatu, ez dugu esak lortu, aurrera, eta ez dizute beste aukerarik ematen, orduan, bai, referente izan gara, baina nahi gabe. Azken finean, baina uste dut horrela gertatzen dira, ez dakit, martir edo mito edo, eramaten zaitu, gauza eramaten zaitu, eta lortu dugu, egon garelako eta aguantatu dugulako. Eta hori taldearen datua da, edo garaipena da. Ez da bakoitzarena, baizik eta aguantatu dugulako, aguantatu behar genuena. Esaten genuen beraiek, baina egun bat gehiago, eta azkenean bai, lortu dugu beraiek, baina egun bat gehiago. Zentsu honetan ere, igual sare sozialek izan dute bere garrantzia, ez? Ez dakit pikete, Amurrioko piketean bazegoen Asier uste duzela, Asierrek ere mugitu izan du, horrela, pertsonai famatuekin kontaktuan jarri da, eta berak eskatu ditu mezuak, eta sare sozialetan ikusi ditugun mezu horiek oihartzuna izatera lagundu egin du. Eta nik uste dut hori klabea dela bai, Osea, kontutan hartu beharreko gauza bat, greban zaudenean, sare sozialak ondo menperatzea. Bai, baina azken finean lortu duguna da ezartzea jendea lan egitea. Eta hori egin dugu elkartasuna mantenduz. Eta nahi zuen sartu, ezen sartzen ikusten zuelako jende pilo geundela hor atarian. Eta oso argi geneukan ezin zela sartu. Eta Laudion ez dakit nola egin den, baina Amurrion joan ginenean tren geltokira eta gero atzeko aldera eta beraien atzean joan da ratak eta hola deitzen oso txarra izan zen, baina egin behar zen, ezin duzuna da utzi sartu jendeari lasaitasun osoz, sartzen bazara jakin behar duzu guzure kontraz, gaude, eske jendea esaten zuen, eske daukagu hipoteka eta daukagu semeak, nik ez dauka semerik, ez daukat hipotekarik ordaintzeko, orduan sartzen zen jabeekin peloteoa edo adostasunean egoteko, ez defendatzeko ezer. Orduan oso deserosoa izan da beraientzat, eta zeuden etxean, beste etxean zeudenak, bazekiten gu hori egiten ari ginela, eta hartuan esaten zuten, etxean geratuko gara, eta hori lortu dugu hori mantentzen, eta hori sare sozialeak edo mugimendua edo ere, baina piketean egonda eta aguantatzen heldu garen tokira. Nire ikuspuntutik, Gauza da, hainbeste egun egon garela, egunez egun egon garelako lan egiten. Inork ezun pentsatzen hainbeste denbora egongo gineanik, ez da hainbeste erreferente gisa hartuko gintuztenik, ez. Azkenean gu egin dugun gauza bakarra da gure lanpostua defendatu. Bakoitzak egin du momentuan egin behar zuena egin. Eta gauzak joan egiten joan dira, atera diren moduan, ondo, ikusita nola azkenean gure lanpostuetara bueltatzea lortu dugulako, eta hori nik uste dute garrantzitsuena dela, baina gertatutako gauza guztiak ez da gu pilatzen genuen ezebez, ez da gu pentsatzen genuen
ezebez, azkenean, hori pausuz pausu egin ditugun gauzak, gertatu dana bilakatu dela. Baina ez da, atzetik ez gara ibili, edo ez da guk nahi genuen ezebez. Osea, eman da, eman behar zalako. Guk gure lana egin dugu. Eta da, piketean egon, lan eta egunero. Igual eredu hau edo nik ez dut uste zertako eredu garenik. Nik uste dut zuzendaritzak zuzendaritzaren gauza dela. Hau lehenengo hilabetean, bigarrenean, hirugarrenean bukatu zen eta zuzendaritza hau ez du nahi izan. Orduan gu behartu gaitu egin duguna egiteko. Gure lana, gure egin dugu bakarrik, gure lana defendatu. Eta zuzendaritza honiek egin bortxatu gaitu hainbeste hilabetean beste gauza egiteko, zeren hau arazoa oso erraz ezen bukatzeko, baina ez dute nahi izan. Bueno, eta gero hitz egiten dugu eta ematen du beti tentzioa egon dela hor goian, baina egia esan da grebak izan ditu fase ezberdin, hasieran, ez dakit, otsailaren 23, martxoaren 8, egin dituzue, alako Via Crucisak, egin dituzue ekintza asko, baina hilabete askoz zuzendaritzak, ez zion kasurik egin grebari ez ezerri. Gero egon zen lautada bat, ez? Ziren autobusak etortzen, ezen polizia etortzen, eta gero bapatean presioa edo argia edo arreta jarri zuten zuen gainean. Presioa pasa zen, behintzat edabidetan, zuzendaritzaren gaine egotetik zuen aurka egotera, ez? Eta horre, ikusi genuen sindikaturen batek, sindikaturen baten idazkariak esaten zuela, greba gelditu behar zela, eta, zirudien alde batetik langileen batasuna zalantzan jarri naizela. Baina bestetik, ematen zuen lehenengo aldiz zuzendaritza urduri zegoela, ez? Ez dakit zuek nola bizi izan zenuten une hori, ze une benetan kritikoa izan zen, tentsio maila langileen artean ere ikuste tentsio horrek goia jo zuela, baina, gainditu zenuten, ez? Nola izan zen hori? Galdera zaila, Niri adibidez oso decepcionantea iruditu zitzaidan Aratza Tapiaren hitzak esaten zuenean gutxi gora bera konformatu behar genuenean. Eta nik ez dakit, agian oso utopikoa naiz edo, baina esaten dizu, emakume izan behar duzula mutilen beste aukera, eta semeak izatea oso kojonudoa dela mundu honetarako, eta zu ikusten duzu, zu ikusten zaitu bakarrik, 3 alabekin, eta en la puta calle, eta esaten duzu, baina nola konformatu naiteke, osea, non dago puntu hori, osea, 20 urte hemen lan egiten, eta orain tiparraja honek esaten du, konformatu behar naiz, bestela, lantegia pikutara joango dela. Joan da tiko. Pena ematen dit, jende maja dagoela hor lan egiten, baina montu batean esaten duzu, tomar por saco. Zer esaten duzu, eta orduan, hori, nik uste dut, gure gainean jarri nahi zuten gauza bat irrealitatea zela. Azken finean, lantegia hau ez da inerreza iztea, momentu honetan gutxienez, ez daukatelako hemen daukatena beste inon, eta gauzak ez zijoazen hortik. Gu ikusita bageneukan, bagian gauzak txarrak zeudela lantegirako, bagian beste modu batean ikusi genuen, agian 92an gertatu zen bezala, baina azken momentu honetan ez zen ikusten hori, eta orduan oso argi geneukan gurea zen errua eta hau oso gezurrutza zela guztia. Gauza da, langileak gaizkile moduan ipinina izan gaituztela
gure grebarekin, nortzuk esan duen moduan, fabrika itxi nahi genula. Edo fabrika iztekotan bazegoen, gure errua izango zala, ez? Eta 129 kaleratu izan partez, bapatean 700 izango ginela. Eta errua gurea. Eta gu bagenekien, lan izadatu izan duelako aurreko urteetan bai zuzendaritzak, fabrikak potentea zegoela, lana bazegoela, eta azkenean hau, COVID-a erabilita, beraien aberastasuna gehiagotzearren, gu gehiago estutu nahi gintuztela, ez? Eta nola estutu? Orain arte egin duten moduan beti, soldata jeitzi, edo geneuzkan egoera sozialak murriztu, eta dana. Egon dira urte askoz, zuzendaritza berria sartu zanetik, hori lortzen, edo hori lortzeko pausuak egiten. Eta orain, 2020an COVID-a helduta, beraientzat izan zen, tunelaren amaieran kriston argia. Eta esan zuten, erabili beharko dugu, nahi dugun egiteko, nahi dugun estrukturaketa berri egiteko, eta dana. Eta orduan, guk egin dugun gauza bakarra izan da, beraiek emandako baldintza guzti horiek, deseusto, eta esan, gezurra dala, lana badagola, eta egin nahi dutena bakarrik izan da, jendea kaleratu, beraiek gehiago aberasteko. Eta argi dago adibidez, ni lanera bueltatu naizela, egia da zerrendan gauden gehiengo oraindik ez dela lanera bueltatu, baina adibidez ni nire kasuan bai, zergatik, soberan nengolako ni edo nire lankideak gure soldatarekin eta gure egoerarekin. Zen guk egiten dugun lana beharrezkoa da, beharrezkoa da fabrika martxan jarraitzeko. Eta nahi zutena zan, dana subkontratatu, soldata gitziago ordaintzeko eta beste gauza batzuk ez emateko, adibidez, igual bajan egonda, subkontrata bat danean, subkontrata horrek ekarriko ditu beste langile batzuk lan berdin egitera, eta baja hori fabrikak ez dau jasango, ez? Orduan, beraiek nahi izan dutena momentu oro, izan da, beraien aberastasuna gehiagotzea guren bermarekin. Eta horregatik gure gainean ipini nahi izan dute errua, eta gu argita garbi geneukan, eta horretan kontzientzia lasai dekogula, guk borrokatu izan duguna arrazoi guztiz, eta ikusten dago hain. Sartu bezain pronto, lana dago, 4. hiruhilabetea aurrera eraman nahi dutela, eta zer nolako baldintzak nahi dizkiguten ipini. Orduan, fabrika itxi egin behar genuen horiek edo beldurra zeukaten horiei, ezai ez da ezer esan behar. Argi dago, eta beraiek primeran isladatu dute, ez? Bueno, Arantza Tapia aipatu duzue, duela ez asko aipatu du zuek, zuek izan darete, ospetxarra eman diozuela Euskal Herriari, grebek eta gatazkek, nolabaiteko kaltea sortzen dutela herrialdearen ospean edo izenean, hori irakurtzean ze pentsatu zenuten? Nik ez dut gehiago espero Arantza Tapiaren partetik, badakit zer esango duen, baina bera bezalako politikari baten partetik espero nukeena izango litzateke halako partzialitate bat, ez? Eta esaten badu guk ospetxarra eman diogula urrengo inbertsioetarako, kritika hori egiten baldin badu egin dezala kritika ere bestearen partetik, ez? Enpresarioen partetik, haiek ere zer gaizki egin dute guk horrelako erantzun bat emateko. Berak ez du egingo, ez du kritikatuko enpresarioen mugimendu hori. Ez dakit nola baloratu, oso despektiboki baloratuko nuke bere hitzak. Baina, penagarri iruditzen zait hori, ez?
ez izatea kritika puntu bat enpresarioen artean, ez? Eta bakarrik erru guztia ematea guk egindako gure lanen defentsan. Nik uste dut lotsagabe bat dela, gainera sententzia bat izan da. Hor dago sententzia esaten duena, beraiek egin dutena gaizki eginda zegoela. Eta ITPen gauza bera gertatu da, eta ikusten dugu nola dagoen jendea, eta beraiek ez dute zer esaten. Eta hori lotsagabea da, gero esaten dute, hori nahi dute herria aurrera joatea. Nola egingo duzu aurrera, jendea kalean usten baduzu, gezurrekin, ITPen ere, esan dute gaizki, onartu behar dutela berriro jendea, gaizki egin dutelako. Orduan, lotsagabea da. Ateratzea hor esanez, gu egin dugula kalte. Beraiek egin dutela kalte, hau guztiei hasten, gaizki eginda dagoelako. Epaiketan hori esan da, gaizki eginda dago. Orduan, eske diskurso bera da, nik txikian nitzenetik diskurso bera entzuten ari naiz Eusko Jaurlaritzatik. Esaldi hauek ona dira, jende askok orain arte pentsatzen zuelako PNV eta PSOE berarekin dagoena gauzak ondo egiten zituztela Euskal Herrian eta guretzako gauza asko bilatzen zituztela, baina tamalez, orain tamalez edo sorte honez ere, jende askok konturatu da zelako politikare sorta dugun hemen Amurrion, Laudion, Eusko Jaurlaritzan. Nik espero dut urrengo bozketetan hori dela datzea, baina hori da, nik txikian nizen txenetik berdina txuten dut politikare hauetatik. Inbersoreak baldintzatzarrak izan nahi badute, hau ez da beraien lekua. Ez dire beharrezkoak. Lana emateko, primeran, baina baldintza honekin, ez dela, zertarako nahi dugu hori. McDonald'seko baldintzak nahi dugu, zer nahi dugu. Hori argi eta garbi izan behar ditugu langileak. Eta, erakundeak alde batera utzita, eskualdean izan duzue, nik uste babes nahiko zabala, bai ez bakarrik talde politikoen edo kolektiboen aldetik, baizik eta sektore ekonomikoen aldetik ere, ostalaritza, merkatariak ere, nolabait, atera dira kalera zuekin. Zergatik uste duzu izan dela kasu honetan hain arrakastatsua babes hori? Tubaces edo tubos oso fabrika garrantzitsuak direlako eskualdean, eta bertan egiten dugulako lan, ez baldin bazara zu lanean zaudena, zure senide bat izan daiteke, edo bestela alboan bizi dena, ezta? Azkenean fabrika nahiko potenteak dira, jende asko egiten dugu lan bertan, eta nik uste dut holako gauza garrantzitsua gertatzerakoan, ez baldin bagara danak bateratzen eta aurre egiten saiatzen, azkenean ez da bakarrik langileek galtzen dugunak, lehenengoak garela galtzen, noski. Baina azkenean gu galtzen baldin badugu, gure gertuen daukagun ostalaritzan edo merkataritzan bebai nabarituko dute, egiten dugun gastua bebai berdina ez delako izango. Orduan azkenean, nik uste babesa izan dugula eskertzekoan, milaka esker danoi, baina garrantzitsua izan dela, ze azkenean olako enpresa handi bat jausten baldin bada, alboan dauden beste enpresa txikiak edo ostalaritza eta merkataritza bebai jausten delako, ezta? Orduan nik uste dut horiek bebai argi izan dutela zer segon jokoan eta bat egin dutela gurekin, babesa ematen, bai diru laguntza edo bai gero agerraldietan eta agertzen, eta holan eta eskertzekoa da egia. Nik uste dut ere ikusi dugula, agian izango ginela lehenengoak, baina ez azkena. Esan nahi dut, Tubacexen lortu izan balira,
agian, ez dakit non, ez dakit kual, ere lortuko zuten. Orduan hori ere arriskutsua zen beste lantegietarako. Eta nik uste dut hori, ikusten baduzu hemen jaisten duzula kondizioak edo besteak ere saiatuko du. Azken finean enpresarioak edo elkartzen dira. Eta nire lantegian buelta bat eman dut eta lortu dut hau. Nik ere saiatuko naiz. Eta klaro, horrekin uste dut gelditu dela pilo. Baina posiblea zen egitea beste lantegietan. Hori ere uste dut lagundu duela. Eta agian tubos reunidos zen galerak, badakigu galerak zituen, baina tubazezen ondo zegoen. Eta ulertezina zen, batean 100 eta piko langilei botatzea ondo zarenean. Zer txarto dagoenean, agian Balbespein beraien egoera oso zaila izan zen, eta jendea ulertzen zuen oso txarto zegoen. Baina batean, tubazez esaten, gu 150 milioi ditugu kajan, eta batean 150 pertsonak kaleratzea ezinezkoa. Ulertezina zen, nire ustez. Eta jendea ikusi du. Nabaritu du hori zentzurik ez zegoen zentzurik horretan. Eta, lehen aipatu duzue, mai ingurua hasi baino lehen, gehienok ez zaretela itzuli lantegira, baina, ze entzun duzue edo ze uste duzue izango dela hemendik aurrera dinamika lantegian, ez? Horren beste luzatu den grebaren ostean, zer espero duzue edo zer entzun duzue edo ze bizi duzue, nolakoa izango da egoera hemendik aurrera lantegietan? Nire ustez, nik ez nahiz etorri bueltatu, baina guda batean sartuta egon gira, eta batean hori aldatzea ezinezkoa da. Orduan, denbora behar dugu, bueltatzera gure era. Ez dakit, orain tentsinoa dago, hori badakigu, baina suave, ez dakit, denbora behar dugu. Ez hemen gauden guztion artean, ni naizela bakarra bueltatu dela lanera. Eta bai hasiera baten esan zigutela, beraiek nahi zutena egin, zerrendan gauden jendea, irailaren 11-etik azaroaren 30 bitartean, pizkanaka sartzen hastea lanean, ez? Eta orduan, genekizkien, zeudela horre 2-3 postu, lanpostu, lehenengotarikoak izango ginela, produzioa hasteko ezin beharrezkoak direlako. Orduan, ni banekien, hasieran, greba bukatu bezain pronto, ni lehenengotarikoa izango nintzala deitzen, eta sartu gara, nik espero dut nire lankideak hemendik itxira sartu ahal izatea. Ez dakite azaroaren 30 jarraitzen duen, data hori jarraitzen duen, ez dakit azkenengo berriekin ez dakit hasiko diran ala ez. Ertean gauz, abenduaren 31 arte momentuz, ez dakit urrengo bate sartuko diguten ala ez, oraindik ez dute zer esan, bai badakigula otsailera arte babesa dokatela egiteko, orduan ez dakite horrekin aurrera ingo duten ala ez. Eta, nik pentsatzen dut, hemendik urte amaierako danak egongo garela lanean berriz, bueltan, hori espero dut nik behintzat, eta aber urtarrilean sorpresekin datozen, ez dakit. Hau liburu irekia da, ikusi beharko dugu aber zer gertatzen den. Bueltan, ez dakit, nik uste dut gogorra izango dela. Horra izango da berriz lanean hastea. Ez hori lehenengo gauza, uste dut 9 hilabete dara matxagulea lanik egin gabe, eta gainera aurretik erte batean
sartuta geunden, ez? Nik beste atxo apur bat, eman nion buruari apur bat, eta urte honetan uste dut egin ditu dela 10 egun lan. Orduan, berriz... Ezkenean Arantxa Tapiak izango du arrazoia, nola bizizaren. Arantxa Tapiak ez dauka inoiz arrazoitik. Baina, gogorra izango da. Osa, berriz, lan egiteko dinamika hori berriz martxa hori berreskuratzea zaila izango da. Gogorra gutxien. Egia da, azten zarenean lanean, aurreko egunean egongo bazinen moduko badala, Aurreko egunetan, eta aurreko egunean oporra nahi dituzu. Bai. Egia nik eskatuta dauzkat, nik ez izkiat eman nahi, baina eskatuta dauzkat beharrezkoak ditu dalako. Eta gero beste aldetik egongo da, zure lankideekin berriz topo egiten duzunean, ondo, zango nuke, posik eta gustora elkartuko zarela piketeetan egondakoekin, baina, karo, beste partetik gurutzatu behar zara eta begiratu behar dituzu autobusan sartu zirenen pertsonekin, ez? Eta orduan, ez dakit harreman hori nolakoa izango den, Pertsonak? Bueno, pertsonak edo animali bustandun, belar luzedun. Hoiekin ez dakit nolako harremana izango dudanik, ez dakit. Espero dut, guda kanpoan izan da, eta lanean hasten garen momentutik guda hori, nik uste dut kanpoan utzi behar dela, baina jakinda non gauden eta norekin ze harreman daukagun segunetan norekin, ez? Orduan, hori ikusteko dago, ikusiko dugu. Nik oso argi daukat, nik ez dut lan egin 6 egun aurten, 6 egun horietatik ez dut lan izan bat edo 2 egun, joan naiz lantegira eta egon naiz 7 ordu begiratzen ez naukalako tutu bateke ere ikusteko. Orduan, espero dut bueltatzen naizenean lanarik ez ukitzea, ez dakit bidaliko didaten beste toki batean edo zer, eta nik enkargatuekin ez daukat arazorik kalean zeudelako, baina jefe de releborekin ez dut etxe egiten. Argi daukat, kriston arazoak izango ditut, gainera petardo pilo egon dira eta oso gaizki daukat belarriak. Orduan arazo pilo izango ditut. Hori oso argi daukat. Eta beste pertsona batzuk, nik oso bakarrik sentitzen naiz nire lanpostuan, bakarrik nagolako. Askotan esaten du gertatzen bada zerbait, me encuentran frita 2 egun pasata gero. Orduan, lankideak ez dut izango nire ondoan, baina badago pertsona batzuk gurutzatuko, rata batzuk gurutzatuko dudala, eta ez da kaixo, hori oso argi. Eta, hori ikusiko dugu nola eramaten dugun, baina nik lana oso argi daukat nirea egiten ari direla beste pertsonak eta ez da egongo. Argi dagona da lantegi barruan dagon giroa urtsik esan duen moduan. Piketean egon garenen artean izugarrizkoa da, oso ona. Eta gero besteekin, nik esaten da, ni lanera lan egitera noa. Beraz, lana hitz egin behar den bitartean ez da egongo inongo arazorik lan aurrera atera behar izango dugulako eta profesional garelako, baina hortik aurrera harreman pertsonalak edo aurretik egon zitezkeen beste elkarrizketa mota batzuk, otsailaren 10ean bukatu zian. Listo. Nik uste dut zaila izango dela, zuzendaritza hau ume txiki bat bezala jokatzen duelako, eta nik uste dut beraiak aldatzen ez badute, zaila izango dela, urtsik esan duen bezala markatuta gaude. Orduan, nik uste dut sartzen geranean gu gaina etorriko dira. Nik uste dut zaila izango dela, baina egin behar dugu egunero, lan egin eta esperantzaz edo pentsatzen zuzendaritza hau pizkat aldatzea eta zentzuzki jokatzea eta lanean pentsatzea bakarrik eta ez maltzurkerietan egunero. Eta nolabait baitegietan bidetatzen ari da egungo egoera, atzo aurkeztu zen dokumentazioa, legalki homologatzen ari da akordioa, baina berez lan gatazka bukatu bada ere
gatazka ez da guztiz amaitu. Besteak beste, 7 salatu egon ziren greban, 4 atxilotu, gehi beste 3 pertsona zeinak gerora salatuak izan zirenak. Ez dakit planteamenduren bat duzuen horri aurre egiteko, ez dakit resistentzia kutsak jarraituko duen, edo, bueno, momentuz inpas batean zaudeten, dena oso berria delako, ez dakit horri buruz pentsatu duzuen. Ez dakit, resistentzia kutsatik egingo duguna da isunak ordaintzea. Hori akordioa lortu dugu eta hori egingo dugu. Hortik aurrera, ez dakit. Ez dakit, horrendik. Pausuz, greba osoan zer egon garen moduan, pausuz, gauza gertatzen edo datozen moduan, ikusiko dugu nola aurrera egiten ditugun. Baina isunen eta oran, egin dugula berba resistentzia kutsan, ez dakite sindikatuek zeo zer egingo duten ala ez horrekin, baina bestela resistentzia kutsatik besa emango zaiela, hori erabaki dugula, ze isuna jaso dutena edo salatuta daudenak batzuk izan dira, baina edo nor izan gintezken. Beraz, guztion arazoa dela uste dugu, eta guztion artean egingo dugu aurre, hori da bintzatu baina arte pentsatu duguna, Duela 10 minutu egon gera pertson eta 3.000 isunak zituen, biak, 6.000 euro hor, jago dire. Azteko 6.000 euro, ez? Eta hori, duela 2 edo 3 hilabete ondoren, bitu. Bueno, eta apur bat amaitzeko, ez dakit gero publikoak galderaren bat duen, espero dugu oso maltsurrak ez izatea eta galdera atseginak egitea, balin eta nahi badute. Baina, bueno, hemen hitz egin dugu grebaren zenbait puntuei buruz, baina zuek ondorio edo irakaspen bat atera beharko zenute esperientzia honetatik zein izango litzateke. Zenut asko dituzuela, baina titularra. Nik adibidez, ez dakite pertsona batzuei aurpegia ikusi diegu, pentsaten zenuen pertsona bat horrelakoa zela eta guztiz kontrakoa, gero oso positiboa egin ditugun lagunak, azken finean bakoitzak bere lantokian dago eta batzutan zure lanpostuan eta beste jendearekin iaia ez daukazu kontaktua eta lagun oso onak egin ditugu eta oso pertsona bereziak ezagutu eta hori, orduan bere gauza positiboak izan ditu. Hori nik aterako nukena eta gero ere jakitea lortu daitekela eta hori ere garrantzitsua. Azkenean pasa dugu zaila izan da, gogorra izan da, horri ezin diogu uko egin, baina beti positiboena atera nahi dugula, ez? Eta nortzuk esan duen moduan, gure artean egindako erlazioak oso garrantzitsuak dira. Eta gero aurrerantzean beste lanpostutan edo beste lantegietan edo beste edozein lekutan greba egin behar izango dutenei esango nieke aurrera egitea, grebak merezi duela, grebak oso bide gogorrala eta gauzak borrokatzen lortzen direla. Osea, borroka barik gu borrokatu ez bagenu, nik uste dut oain gu bostak ez ginaketela fabrikan bueltatzen, egongo ginateke igual gorenearen sententzian zai, osea, edonor, edozein zalantza izan ezkero, aurrera, grebak asko merezi du. Antolakatu behar zarela bargarela gure defendatzeko. Antolatuta ez bazaude ez duzu zer egiten. Potereak arma asko ditu eta gu mierda bat gara hor munduan eta
eta ez bazara antolatzen ez duzula ez egiten. Bai, hori, borrokatu behar dela zuk uste duzunaren ona denaren alde, edo zurea denaren alde, eta batez ere antolatu behar garela, ez? Eta antolatzea eta batasun horrek ere ematen gaituela garaipenera. Eta ja kanpotik elkartasuna baldin badaukazu horrek ematen dizu beste plus bat. Hasiera batean nik uste nuen enpresa baten kontra ari ginela eta enpresa bat baino gehiago da, ez? Ikusi dugu Tubacex ez dela Tubacex bakarrik, Tubacex dela Confebask barruan dagoen enpresa potente bat. Eta Jaurlaritzaren kontra egin dugula eta PNV-ren kontra eta komunikabideen kontra eta egin dugula polizien kontra. Orduan, ostre, batean gu, Laudioko edo Amurrio edo Aiaraldeako individua garela, egin dugu guzti horren kontra. Eta guzti horren kontra egin dugu batasunagatik, egin dugu borrokagatik, egin dugu elkartasunagatik, eta hori da nik uste atera behar den ondorioa, ez? Borrokatzea dela modu bakarra garaipena eskuratzeko eta batez ere batasuna eta elkartasuna. Laguntza asko izan ditugu, ez dakit EH Bildu, sindikatuak, Aiaraldea, komertzioak, dana eta horratzean izatea, Eta familia. Eta familia, importante. Unelatzak izan ditugu etxean, eta oso garrantzitsua da familia zuretzen egotea. Eta gero beste gauza bat nik beti esaten dut, goratzen dut, duela 10 bat urte nire irakaslea esan zigun bakarrik bi greba mota daude, irabazten duzuna edo galtzen duzuna. Eta hau irabazi dugu. Eta hori tapia esan dezakena duena, horrezagatik. Eta oso garrantzitsua da irabaztea. Ez dakit bortizkeria, ez dakit zer egon den, baina agian beharrezkoa da. Eta beraien bortizkeria badau, familia botatzen langilei botatzen kaleratzen dutenean, edo dituztenean, hori bortizkeria da. Orduan, horren kontra egon behar da zehose. Eta borrokatzea, batasuna, antolakuntza, baina beste guztia be. Bueno, ez dakite publikoaren artean norbaitek dauka galeraren bat, hala bada, urbiltu zaitezkete hemen mikroa pasako dizuet, eta, a ber, begiradak, urbildu. Josu, galera zure esku. Bai, hor ikusten duen autokitxoa ordume betetzearen ere, joia aprotxatu dugu. Bai, nik nire iritzi hor botako dute azkenean esperientziatik. Nik hor lehenengokoa ikusten dute nola baiteko bai garaipena eta bai esperientzia nola baite irabazi dugula, bai herri langile bezala denpora honetan nolabait berriro ez dakite egunen segun hilabete nolabait berriro gure langile kontzientzia nolabait gure burmuinetara gure pertsonara ekarri dugula eta kolektibo. Orduan nik uste dut momentu honetan badakagula Aiaraldean bai herri bezala sortu dugula edo aurretik nik esango duk ere bazegoela nik sentitu dut aurretik ere guk probetxua atera diogula
ja bere denporan sortu zen greba batzordea, gero baita ere emakumeen borrokak aurretik ere bazeto zen, nik horretzen naiz ja horre greba berez feministak edo zeudela, gero ere pentsio dunen borrokak ere, orduan ikuste dute pixka bat ere guri etorri zaigu, ja hasia hori, dola ja, bueno, pues gure onerako ere etorri dela, ez? Eta gero guztiok, bai bertoko, bueno, bai langileok, eta baitere zonaldeak sentitu dola kapasa garela herri bezala ere nola baite guk herria eraikitzeko. Gero besteak bueno, sistema baditula bere babesak, azkenean, bueno, pues, batzuk uniformedunak, beste batzuk bueno, horre politikara dedikatzen direnak, baina gu herri bezala eraiki behar dugula gure gorputz propioa. Gero nik ere sentitzen dut denbora honetan gu azkenean langio gure arrotasunerako, bueno, pues, zerbait handia eraiki dugula. Eta gero nik kontatu aldot hori, nik justu bueltakotik pues, hor nagoela lanean eta egia esan, pues, aspaldiko partez nola baita esaterren disfrutatzen edo arrotasunez. Bai benetan, sentitu dute guk, ez dakite gure lan arropa edo dala, ez du edo gure gorputzak apur bat handitu dala. Baina bai benetan arro, nik sentitzarena nola bai gurutzatzearena, ja nik lan egiten dut serian, eta hangoan gehienak esaterren ara bueltatu direla eta ostia gure agurra holan ukabila altzauta dala. Eta gero aurrean autobusetan zijoazen hoiena egia esan nik uste buru makur daudela. Ze, bueno, nigan abentzate batzuk alegindu dira hori agurra topatzen, baina, bueno, suerte txarrez, pues, horre ez dute topatu. Eta horregatik nik esan aro, baina, bueno, pixkat azkenean zuek esan dakoa, pues hori, ezin hobeto. Eskerrik asko Josu, bueno, Josu izan dugu ere borrokaren lehenengo lerroan, eta berak ere, bueno, esperientzia ugari izango lituzke hemen aipatzeko. Norbaitek Josuren toki hartu nahi badu, badauka orain unea, eta bestela, bi segundo emango izkizuet. A ver, dator. Mikel? Zara, bueno, nik alderatxo bat. Bizkat zaila. Bueno, zaila erreza da aldi berean ez dakit, bueno, batetik asko gustatu zait izan duzuna, garaipenarena, osea, importanteena da azkenan dela irabaztea, ez askotan azpimarratzen dugu borrokaena, da, bueno, logikamente irabazteko borroka egin behar da, bestela ez dago irabazterik, ez da, baina askotan azpimarratzen dugu asko borroka, eta nik uste dut ere zentratu behar gara, osea, borroka egitea ondo dago, baina borrokatzen dugu irabazteko, ez dugu borrokatzen galtzeko, eta orduan irabazten dugunean ere, esan behar dugu, eta irabazi dugu, eta hori da nahi genuena, ez? Baina, nire galdera da, hori zentxorra da, besterik ez. Nire galdera zuentzat maila pertsonalean, osea, ez da pizkate, bueno, ez dakit. Osea, zelan sentitzen zareten zuen, logikamente, osea, gontzarete borrokan denbora pila bat, irabazi duzu zuen borroka hori, baina prozesu horretan, behar bada igual ez zuek, baina segurazki zuen lankiden artean ikusi duzuen, hori ez, igual jende askok lehenengo aldiz ikusi dituen gauza batzu, igual normalean bere bizitzan, ez da egit, polizia zelan, poliziaren bortizkeria, edo ikusi du inguruko enpresetako jendearen egoera zein den, edo ikusi du, bueno, ez da egit, hainbat historia, ez? Eta ez dakit, bueno, zuek ere, igual ere, azken batean borrokan zaudenan ikusten dituzu mila gauza, igual zure egunerokoan fijatzen ez arena, ez? Eta batean badago beti, bueno, ez dakit, esnatze bat bezala edo den alako, ez? Horain egia da, zuek, niri asko kezkatzen dit, biharamunak, ez? Argi dago, egon zaretenean hor, denak elkartuta, dena zen atope, ez da gizerez, baina gero, irabazten da, urrengo, kasua da pixar berezi, baina urrengo goizeko 5:00 jotzen du iratzargailuak, berriro lanera itzuli behar dut, eta bigarren egunean ia aztu zait, berriro nago, inabik gabez lehen aipatu zuna, ez?
oporrak eskatzeko egin, eta zer. Ez dakit, zer sentitzen duzuen barruan, ez? Osea, hau guztia bizi ondoren nolabait sentitzen duzuen, jazta, ez? Irabazigu bukatu da zerbait, edo sentitzen duzuen, ez dakit, geratu zaizuen, ez dakit ulertzen jazuen, ez? Geratzen zaizuen hor zerbait gehiago, edo zuen inguruko jendearen gan, eren nabaritzen ote duzuen hor geratu dela zerbait, ez? Ez dakit zer geratu zaizuen barruan, edo ikusten duzu ez, behira nila, edo zuen lankiden artean. Hau irabazi dugu eta itxi da borroka hau eta listo, jazta, ez? Eta hemendik aurrera ez dute zer jakin nahi, zertaz, ez? Zolen sentitzen duzuen zuek barrutik hori edo ez maila teorikoan, zuen sentimendua, benetako sentimendu hori, osea, ez duen nahi orain azta, ez importantena da, osea, ez dakit, bueno, zuek zena sentitzen duzuen roi hori. Ez. Ulertu da, Mikel, oso ondo azalduta. Nik uste dut grebaren zehar askotan esan dugu heldu gara grebara utzi diegulako askotan egiten nahi izan dutena direkzioari edo zuzendaritzari. Orduan, oso argi izan dugu, uste dut gehienok, bueltatzerakoan saiatuko dutela berriro eta jarraitu behar dugula borrokatzen eta berriro gertatu ez dadin adi egon behar gara eta mantendu izan behar dugu daukaguna eta errekuperatu galtzen duguna edo galdu egin dena. Orduan niretzako bukatu da greba, baina ez da bukatu borroka. Borrokatu egin behar da eta bizitza honetan gehienetan, arlo gehienetan borrokatu behar duzu jarraitzeko aurrera. Ez dago ezer eman da. Nahi baduzu zerbait, borrokatu egin behar duzu egunero. Así que hori uste dut. Bueno, nik uste dut greba honek ekarri duena, izan daiteke pertsonalki edo orokorrean bebai, nik uste dut zaudenean lanean edo zure bizitzareko zurean aburgesatu ditentza pixkat, ezta? Eta beste hon arazoak zurekin ez doazenez, zu etxean gaitzen zara lasai. Nik uste dut galdera hortik doala, ezta? Egia da, naiz eta injustizia asko daudela jakin, egia da 8 hilabete hauetan, kriston esnatu ingaela, askok, nik barne. Eta naiz eta geldirik ez nagon pertsona bat izan, adibez ni, bai bultzada handi bat izan dela bizitakoa eta gertatu zaiguna, ezta? Eta tristea izango litzateke hemen bakarrik gelditzea. Eta behin lanpostua berreskuratua izatea, lanea bueltatu eta hemen gertatutakoaz ahaztea, ezta? Orduan, bai pentsatzen dudala jasan dugun babes guztia erabatean edo bestean hemendik aurrera bai bueltatzeko gai izan beharko garela. Zirkunstantzietan aurre egin beharko diegula eta ikusten dugu, gustatzen zaizkigun gauzak ikusten ditugunean salatzeko gai izan beharko garela, berriz batu eta ikusten baldin badugu gertu daukagun jendean beharra dekola gerraldiak egiten edo guk bebai babesa ematera joan beharko garela. Orduan nik espero dut hemen gertatuan hasi hori ez galtzea, ezta? Eta hemendik aurrera bebai esna geundenak, esna jarraitzea eta gauza hauekin esnatu direnak edo esnatu garenak zeo zertarako izatea, ezta? Eta orduan ondo egongo litzateke aurrera egitea beste gauza edo beste arlo askotan. Nire ustez aldaketa bat izango da, gure kasuan oso klaruero izango da. Azkenean gure lanpostua izango ditugu borrokatzeagatik, bestela, ezinezkoa. Orduan gure kasuan oso klaruero. Eta gero lankideekin nik uste dut geratu behar duena da garaipena lortzea
garaipen lortzea posiblea dela. Eta nire kasuan 2000an lortu genuen, eta orain 2021an be. Orduan, nire ustez argi eta garbi neukan posiblea zala, baina beste lankide gertu zeuden eta beraintzat garaipena oso urrun zegoen, baina guri ikusten beraiek sendotu dire eta nabaitu dire posiblea zala, eta orain beraiek izan behar dute oso gertu beraien garaipena, beraien borrokagatik izan da nik zentzu batean ere bat nator nahiarekin esaten duenean horrela zure gauza konpontzen dituzunean lasaitu egiten zarela, ez? Eta orduan zeozer ikasi baldin badu greba honetan da beste langile dituzten arazoak ere nire arazoak direla. Orduan haiek niri babesa eman didaten moduan nik uste dut edo ikasi dut babesa eman behar diedala, ez? Orduan da betiko asuntoa. Errezena ez da, edo zaiena ez da fama izatea baizik eta fama mantentzea. Orduan hori da egin behar duguna, hemendik aurrera hori da egin behar duguna, ez? Empatizatu besteek dituzten arazoekin eta haiek dituzten lan gatazkekin bat egitea, ez? Eta elkartasuna bieraztea eta hori, nik uste dut horretan jarraitu beharko genukela, denok. Borroka ez da inoz amaitzen, gatazka hau irabazi dugu, baina bizitzako borroka egunerakoa da eta ez da inoz bukatzen. Nik honekin harrotasuna handia. Zeren egin duguna ondo eginda dago eta irabazi dugu, orduan harro sentitzen nahi bai. Bueno, suposen dut inor gehiok ez duela galerarik egingo? Bai, bueno, zorioneko gara. Ni zuekin hasi aurretik nik eskertu nahi dut, edo goraipatu nahi dut gatazko honetan zuek izan duzuen papera. Aiaraldeko sinestezina, niretzat sinestezina da, Laudion bezalako herri batean, orain arte erdalduna zen herri batean, erabat, euskara utzean egindako komunikabit izan duen eragina, izugarria. Zuek esan duen ezaki zuetariko nork esan duen komunikabit guztiak kontra izan dutela, argiki eta egia da, baina salbuespena aparta izan da, izugarrizko eragina. Nire ustez gatazka zen berdina izango, Aiaralde ari gabe. Nik horrela ikusten dut. Hori alde batetik, hori zuena. Eta txalotzekoa da, Eta bestetik zuena izugarrizko garaipena, nik uste dut, ez dakit noiz konturatuko garen zer lortu duzuen, ze gainera nik zuek kaletik ikusten zitudanean, ikusten duen oraindik langile klase izatearen arrotasuna, hor zuek lan arropa hortik kaletik joatearen hori, kaletik, ez dakit, izugarrizko garaipena. Nik uste dut hori, ez dakit, etzai handiak izan dituzue, guztiak etzai, Arantza guain, nik uste dute frustrazioan morroaren handik hitz egiten duela esaten duenean eredu txarra izan zaretela, niretzate eredu izugarria zaete, baina justu kontrako aldetik niretzate zaete eredua Euskal Herrian. Eta horregatik nik uste dut berak esaten duela eredu txarra zaretela. Behaintzat eredu txarra zaretela, egia da, behaintzat txarra zaete. Nik uste dut eredu garriak izan zaete azuek, eta nik zerbait esatearen nik esango nuke, eta igual gehiegi eskatzea zuek hainbeste denbora hor burrukan eta nekaturik egongo zaretela igual, baina nik eskatuko nuke hau ospatu beharko zela. Publikoki, jai handi bat, noizbait, nolabait, horrelako garaipenak ospatu behar dira. Herriaren aurrean, elkarri eskerrak emateko, abiadan dago hori. Eski hori da, egin behar da. Horrelako garaipena ospatu behar dira. Neguan txarto. Itxaron behar du eguraldean erago. Bueno, hori zen dana. Eta zoriontzegoa, eskerrik asko. Nik alde horretatik gustatuko litzaidake batez ere pertsonalki, ni daukadan etxean gaztetxoak,
eta batzutan ematen du ez zaiela ezer inporta edo nik nire etxean entzun dut, Joanma, baina hori zure arazoa da. Nola izango da nire arazoa nire lana galtzea? Hori etxeko arazoa da. Eta nik espero dut beraiek eredu bezala ikustea eta beraiek handitzen direnean pintintxo bat eta azten direnean lan egiten eta holan hau izatea beraren buruan naiz eta orain txikiak diren eta ez diren konturatzen, espero dut hori ere, beraientzako ere balio izana. Nik adibidez hasi ginenean ere asko gogoratzen nuen batez ere Bilboko euskalduna eta hori, ni lehen Bilbon bizi nintzen eta Laudiokoa esen hain argi niretzako, baina hori eta nire aita ere bota zuten eta nire aita egon zen greba egiten eta holan, eta nik oso argi neukan nora ni joan, etxean bizi nuelako nire garaian. Eta espero dut, hori, gaztetxoak, hori ere ikustea. Institutoan adibidez nik nabaritu dut irakasleak esanez, eta nortzuk daukate hemen gurasoak, Tubacexeko arazoan, ez dakize, oso arrogun behar zarete, ez dakik igual. Eta, hori ere gustatuko litzaidake geratzea, eta, hori, beraiek izatea etorkizunean. Bueno, beste norbaitek hartu nahi du hitza? Ez? Bueno. Jaulearen aldetik, mila esker berriro gurekin egoteagatik. Postekoa da kaleko arroparekin ikustea. Azkenengo hilabetetan laneko arroparekin ikusi zaituztegu, naiz eta lan azalariatuan ez egon, piketean bai, baina ez zera lantegi barruan. Zorionak gure aldetik, placer bat izan da zuen borroka jarraitzea, eta espero dugu zuen bizitzen eta zuen lanpostuen inguruan albiste gehiago ematea eta zentzu positiboan izatea. Eta eskerrak ere hurbildu zareten hori eta bestaldean egon zareten hori, eta urrengora arte. Ni azkenengo gauza bat esan nahiko nuke, Basiliok esan duen moduan eskerrak eman nahi dizkizuegu zuei, ze grebaren lehenengo egunetik egon zarete guri babesa ematen, eta guretzat goizeko 5:00, gaueko 11:00, berdintzion ze eguraldi egiten zuen, zuetako edonor han ikustea, eta animoak eman. Eta jakitea edabide baten behintzat benetan gertatzen zana isladatuko zala, hori guretzat bai oso arnasa izan da. Eta gainera hori, hasieratik mila esker. Mila esker zuei, azkenean guk bakarrik jaso dugu zuek egin duzuena. Eta, zorionez, garaipena bat, garaipen baten berri eman izan dugu. Orduan, eskerrak zuei. Eta, besterik gabe, laster arte, ziurrenik, eta laster arte pantailan bestaldean dauden.